Kaixo, arratsaldeon eta ongetorri gaurko hitzaldira. Bueno, gaurkoan SIM eta eSIMen inguruan hitz egingo dugu, bale? Betiko moduan komunitarien atal daukazuen zalantzak planteatzeko, noizan behin atal hau begiratzen joango naiz, eta bertan galderaren bat planteatu baldin badiazue, zalantzoek argitzen saiatuko naiz, bale? Bueno, SIMak eta SIM txartelen ondorengoak dira, bale? Txartelen eboluzioaren azken urratsa. Horrela, urteekin gero eta txikiak egin ondoren, orain zuzenean desagertzen dira. SIMak ez dira berriak, bale? Urte asko daramatzate gure artean, gero eta presentzian dute, baina badirudi behinbetiko jauziaren atarian gaudela. Mugikorrek hoien aldeko apustua egingo baitute soilik. Bueno, SIM txartelak, 80. hamarkada hasieran hasi ziren okaz banago, agian lehenago, mugikorrak hasi zirenean, SIM txartelak hasi ziren. SIM txartelaren tamaina hori txikitzen joan da, eta urterekin SIM txarteletik mini SIM eta micro SIM txartelak okerrez banago dira beste tamainak, txikiagoa direnak. Handiena SIM txartela besterik gabe izenekoa da, eta urteekin telefonoak SIM txartel tamaina ezberdinak onartzen zituzten, eta kontuan izan behar genuen ze SIM txartel genukan telefono bat erosteko, edo zein telefono erosten behar genuen, ondoren gure zerbitzuaren enpresa eskatu behar genion, behar genuen tamainetako SIM bat, bale? Hau da, Euskaltel, Movistar, Vodafone, Huawei, behar genuen SIM-a eskatu behar genuen. Izu nire telefontarako mikroSIM bat behar dugu, bale? Gaur egun oraindik, mikroSIM-a batez ere oso ohizkoa da, bale? Eta, gizarteak baino gehiago, nire ustez, telefonoak egiten dituzten enpresak, batez ere Apple, eSIM-ak bultzatu nahi dituzte, bale? Gauza guztia dauzkate abantaiak eta desabantaiak, hori argi esan behar dugu, ondoren hitz egingo du zeintzuk diran abantaiak eta desabantaiak sistema bakoitzean, bale? Baina batez ere, Applek nahi duena da, beraien produktuak ahalik eta gehien beraiek kontrolatzea, erabiltzaileak gauzak aldatzeko aukerarik ez izatea, hori da beraien helburu nagusitako bat, bale? Eta enpresa gehienek, nolabait bidea hori jarraitu nahi dute, beraien erabiltzaileei, nolabait gauzak egiteko aukera horiek ahalik eta gehien murriztu nahi dituzte, bale? Europatik dagoeneko abisatu diete, mendik gutxira, beraien telefonen bateriak aldatzeko aukera eman behar digute, bale? Gaur egun, bateriak aldatzeko aukerarik ez dago. Hau da, telefonoak ez daude pentsatuta bateriak aldatzeko, bale? Bateriak aldatzeko, telefonoak guzti desmontatu behar da, hau egin ezkero telefonoaren o produktuaren garantia zuzenen galdu egiten da, eta helburua da, hurrengo urteetan nolabait telefono edo dispositibo gehiago zakarrontzira ez botatzea, hau da, telefonoak gaur egun 2-3 urteren buruan aldatzen baldin baitugu, helburua da hurrengo urteetan 5-6 urte erabiltzea edo gehiago, bakarrik bateria aldatuz. Ze azkenen teknologikoki, errealidad ez dela inbeste aldatzen eta beharra ez daukagu telefono berri bat izateko, bale? Orduan, guzti honekin batera, eSIM-a ja urte batzuk badarama merkatuan eta, orain hitz egingo dugu ez dut aurreratu nahi, bale? Bai SIM-ak eta bai eSIM-ak abantaiak eta desabantaiak dauzkate, bale? Orduan, eSIM eta SIM eta arteko desberdintasunak, bale? SIM
txartela, vale? SIM esango dugu, baina, bueno, SIMen talde horretan, SIM txartel tamaina guztiak sartzen dira, vale? SIM, microSIM, nanoSIM, vale? Tamaina guztiak. Vale, bueno, gure operadoreak deiak egiteko eta internetera konektatzeko ematen digun euskarri fisiko bada, vale? Hau da, txartel hori gabe ezin dugu linea telefoniko bat eta interneteko datos mobileseko zati hori erabili, vale? Interneteko linea izango litzateke datos mobiles. Orduan, hori gabe ezinezka izango litzateke operadoreen antenetan identifikatzea eta, bueno, SIM-a hori, beharrezko izango litzateke horretarako. SIM fisiko bat, txartel fisiko bat da, telefonoan bandejatxo bat atera barra dugu, bandejatxo hortan gure SIM txartela jartzen dugu, bandejatxoa telefonoan berriro sartzen dugu, eta dispositiboak txartel horren txipean dagoen informazioa irakurriko luke. Bueno, ezina txip bat mugikorraren barruan gure operadorearen datuak instalatzeko. Azkenean ezina izango litzateke txip bat telefonan bertan instalatzen dena, eta ezin horren barruan operadore digital hauen informazioa gordetzen da. Ondoren, lehen esan duen bezala, antenetan edo operadoren zerbitzuetan identifikatu izateko. Bueno, ezin eta ezin arteko antzekotasunak. Helburua azkenean berdina da, zein, sare mugikorreko konexioa, bai dei eta bai mezu datuetarako sarbidean ematea. Hau da, operadoren zerbitzuetan identifikatzea da helburua. Ze zerbitzuetarako, deien zerbitzuetarako, mezuen zerbitzuetarako eta datuak edo interneteko sarbide horren zerbitzuetarako. Guzti hori, azkenean, telefoniako antenetan, gure telefonak konektatzen den, identifikatu beharra duka. Hau da, sistema galdetuko duzu zeintzara, zein da zure identifikadorea, ondoren jakiteko zuk operadorren nolabait Movistarren antenak erabiltzen balin baituzu eta Movistarko erabiltzaileaz bazara, horrek suposatuko du zure hurrengo fakturan koste ekstra bat izango dela. Zergatik, zure operadorea beste bada, eta beste operadore baten zerbitzuak erabiltzeak horrek dakar koste ekstra bat. Ulertzeko moduan jarrita. Funtsezko informazioa biltegiratzea. Funtsezko informazioa da, SIM-en kasuan adibidez, kontaktuak eta bertan gorde daitezke. Beste aukera bat, izan daiteke PIN bat izatea, segurtasunekoa. Azkenean, nolabait identifikazio sistema hori erabiltzeko, SIM-a edo SIM-a erabiltzeko, segurtasun sistema dauka, edo nork ez erabiltzeko. Eta, sistema horri PIN-eko sistema deitzen diogu. PIN-arekin batera, normalean, PUK bat izaten dugu SIM txarteletan, PIN-a nahi gabe, 3 aldiz gaizki sartu ezkero txartela blokeatu egiten da, eta ez blokeatzeko PUK segurtasun koderi behar dugu. Eta identifikazio txartelak. Zentzu horretan, bai bat eta bai besteak, antzeko gauza dira. SIM fisikoaren eta SIM-aren aldi bereko erabira, mugikorra askok biak batera erabiltzeko aukera ematen dute, bi zenbaki edo plan kudea ditzakegu gailu bakar batean. Dual SIM, nire ustez terminau ez dago ondo jarrita, baina, berdin dio. Gauza da, orain arte eta telefono askok ere ez, gama erdi eta gama altuko telefonoak badokate SIM txartela erabiltzauko aukera, baina merkatuan modelo asko daude, eta merkatuan 50 modelo baldin badaude, SIM-a onartzen dutenak 15 izango dira. Beraz, gehienak ez daukate SIM-a erabiltzeko aukera, hortik hasiko gara. Eta dual SIM azkenek esan nahi duena da, bi SIM batera eukiditzazkegula. Orain arte, eukiditugun telefono gehienak, bi SIM txartel, txartel fisikoak,
erabiltzeko aukera ematen digute, bale? Zertarako balio du, adibidez, bi telefonokin gainean ez egoteagatik, adibidez, lanekoa eta pertsonala, bale? Telefono bakar batean bi linea sartzen dira, laneko linea eta linea pertsonala, bale? Beraz, dana telefono bakar batetik kudeatzen da. Deiak egiteko garaian, ze lineatik egin nahi duzun deia, galdetu egingo digu, bale? Eta horrela dena. Gauza da, dual SIM sistema hau erabiltzen denean, deiak egiteko edo ze lineatatik egin ditzakegu edo jaso ditzakegu deiak, bale? Baina internet erabiltzeko bakarrik horietako batean izango du aukera, bale? eSIM-eren kasuan ere, sistemak esaten duena da, zure telefonoan SIM txartel bat eduki ditzakezu, bale? Mikrosim bat adibidez, eta era berean eSIM-eko bat ere izan dezakegu, bale? Beraz, adibidez hemen Euskal Herrian zure SIM txartel normala erabiltzen duzu, baina Mexikero baldin bazoaz oporretan, eSIM bat kontratatu dezakezu, bale? Eta bertan eSIM hori erabili dezakezu, bale? Eta hori erabili izateko, ez daukazu zure hemengo SIM txartela kendu beharrik, bale? Orduan hori da dual SIM horren nolabait funtzionamendua, pixkat gauzak simplifikatzen saiatzen naiz, hitz tekniko asko erabili gabe, bale? Abantaiak, eSIM-aren abantaiak eta desabantaiak, beraz, lehenengo eSIM-en inguruan hitz egingo dugu, eta abantaien artean, ez dugu txartelaren egoeraz kezkatu behar, bale? Ez daukagu txartel fisiko bat, beraz, berdintza eguze txartelaren tamaina, txartela nun erosi behar dugu, ez da kezka hori nolabait gainetik kentzen dugu, bale? eSIM txartelaren bat profil gordetzeko aukera ematen dugu, bale? Bidai bakar batean herrialde ezberdinak bisitatu behar baldin baitugu, eSIM ezberdinak kontratatu ditzakegu herrialde bakoitzarako, eta danak nolabait lehen aipatu den txip horren barruan gordetzen dira, bale? Telefonoaren barruan, eta dana bertan gordetzen da informazio hori. Limitea badago, hemen telefonera limite hori aldatu egingo da segurazko, bale? Segurtasun handiago datuak ateratzean. Hau ez dakit zergatik dago hemen jarrita, niretzako hau pixkat zalantzan jarriko nuke, bale? Ondoren aipatuko ez zergatik, baina, alde batekin seguruagoa izan daiteke, ez dakit zertan oinarritzen den segurua. Azkenean, seguruagoa da kasu batzuetan, baina beste kasu batzuetan ez. Hau oso, saldi hori nahiko subjetiboa da. Horregatik esatizuet, nik ez nukela aipatuko hori. Ondorintzen dugu horren inguruan gehiago. Eta roaming gabe bidaiatzeko askatu zena. Gaur egun badakizue, Europa mailan herrialde gehien artean akordio bat dago, eta gure herrialdeko SIM txartelargin beste herrialde horietan, kostu ekstrarik gabe erabili dezakegula bai deiak egiteko eta bai interneta erabili dezakegu. Baina herrialdeen artean ez daude herrialde guztiak, ez Andorra, Suiza, ez daude hor, Inglaterra gaur egun uste ere ez dagoela. Kontuan izan behar daukagu, Europan zehar bilatzen dugunean, ez daudela herrialde guztiak. Eta ez daude herrialdean bertan egon behar, beraien zerbitzuetara konektatzeko. Herrialdearen mugan egonezkero, beraien zerbitzuetara konektatzeko aukera dago. Eta batez ere internetarekin beraien zerbitzuetan konektatzen denean, interneteko kontsumo hasiko da, eta horrek kostu ekstra bat suposatuko du. Baina, hori berdin dio eSIM edo SIM txartela erabiltzen dugun kasu horretan. Roaming eSIM-a kontratatzen dugunen zerbitzuaren arabera, zuk aukeratzen duzu, ze herrialdearentzat, ze plan nahi duzun, interneteko ze zerbitzu daukaten, zenbat mega, herrialdearen arabera aukera gehiago egongo dira, internet gehiagorekin, internet gutxiagorekin, baina hori, herrialde hortako instalazioen araberako izango da gauza, desabantaiak, transferitzeko zailtasunak eta bateragarritasun mugatua. Azken, telefono berri bat aldatzen baldin badugu, informazio guzti hau telefonoaren txipean gordetzen da, beraz, telefonoatek bestera ezin da pasatu.
Orduan, transferentzia hori asko zailagoa da, berriro konfiguratu behar da dana, normalean operadorekin komunikatu behar da, berriro beste telefono berrian lehen kontratutako zerbitzu hori berriro aktibatu ahal izateko, horrelako gauzak. Beraz, abantaiak dauzka oso dalako kontratatzeko momentuan, internetetik kontratutu daitezke esinak, ez daukazu fisikoki denda batean kontratatu beharrik, SIM txartelak normalean, internetez kontratatu daitezke, baina azkenean zer fisikoa da, beraz, eta internetetik erosi etxera behali behar dizute produktu hori, orduan, zentzu horretan, esina oso da kontratzeko momentua, baina gero telefonoa aldatzen dugunean, erosotasun hori nolabait galdu egiten da, Zentzu horretan, esina eta sina justu kontrako dira. Baten erosotasuna, bestaren deserosotasuna da, Horren, simeren abantaiak eta desabantaiak. Abantaiak, erabiltzeko erraztasuna. Azkenean txartel fisikoa da, argazken ikusten duzue telefonotik ataratzen den bandejatxoa hortan txartela sartzen da, txartela bandejan jarri ondoren bandejatxa berriro telefonoan sartzen da, eta telefonoak txartelaren txipean dagoen informazio irakurriko luke. Bateragarritasun unibertsala zergatik, telefono gehienak sistema hau erabiltzen dutelako, ia danak daukate bandejatxoa, eta bertan kokatu daiteke SIM txartela. Beraz, merkatuan dauden 189 produktuen 189ak erabili dezakete sistema hau. Esimien kasuan ez da horrela. Aktibazio oso azkarra, ez da ezer aktibatu beharrik, besterik gabe txartela bandejan jarri, bandejatxoa telefono sartu, eta ondoren txartelaren PIN kodea, segurtasuneko PIN kode hori eskatuko dugu. Hori sartu eta gero, automatikoki zerbitzua nolabait aktibatu egiten da, kakotxartean, eta zure operadoren antenetan edo sisteman identifikatzeko nolabait prest dago. Erabilgarritasun handia. Bizkat bari, baterrigarritasun ertxala bezala. Edozein dispositiboan erabiltzeko aukera ematen digu, router batzutan erabiltzeko aukera ere ematen du, ezin batek ez dizu aukera hori ematen. Hau da, herri txiki batean etxe bat balin baukagu, porretako etxea esan dezagun, eta bertan, urtean 2 aste pasatzen baituzu, interneteko konexio bat ez duzu bertan kontratu beharrik. Telefonoarekin teterein egiten ez egoteko, ezin bat, linea bat kontratatu dezakegu, router batean konektatzen dugu, eta router horrek wifi bat emango digu, gure portatilarekin edo gure telefonekin konektatu izateko, baina interneteko zerbitzu hori telefoniako sistemen bitartez emango digu, ez fibra optikaren bitartez. Normalean, etxean izaten dugun interneta fibra optiko baten bitartez iristen da gure etxera, bertatik nolabait routerera iristen da, eta routerrek nolabait wifi edo internet emango digu. Kasu honetan komentatzen duena da, SIM txartel baten bitartez, router baten konektatzen da, eta horrek emateko interneta. Adibidez, igogailuetan, SIM txartel bat izaten dute, arazoak eta daudenean, ascensoretatik zuzenean konektatu alizateko internetera, edo deiak egin alizateko, eta SIM txartel horren bitartez abisatzen dugute. Beraz, SIM txartelak ez dira desagertuko gizartetik, gauza, telefonoetan, segurasko, honen erabilia jeitxe egingo da, edo hori izango da nolabait fabrikenteak nahi dutena, nire ustez, baina bueno. Desabantaiak, hauskortasun handiagoa, txartelaz dago pentsatuta egunero 20 aldiz telefonotik ateratzeko, beste telefono batean sartzeko, ez dago hortarako pentsatuta, eta horrelako gauzak egiten baldin baitugu, txartela ondatzen hasiko da, baina hau da kotxe bat bezala,
kotxe bat erosten bali modugu eta garajean beti uzten bali modugu, ba, kotxea nolabait ondo mantenduko da. Baina kotxea erosten bali modugu eta egunero 200 kilometro egiten bali baizkiogu, ba, produktu horren erabilpenaren ondorioz, produktuaren iraupena askoz txikiago izango da. Vale? Ze azkenean, ba, erabilpenarekin produktua ondatu egiten da. Ba, kasu honetan txartelarekin gauza berdina. Vale? Segurtasun txikiagoa. Bueno, ondore abukatutakoan segurtasun gurnitzen dut. Espazio fisikoa behar da gailuan. Vale? Bueno, hau egia da. Txartela sartzeko, telefonoten sartzeko, ba, bueno, espazio bat behar da, eta gaur egun bilatzen dena da telefonak geroz eta finagoak izan daitezen, eta ba, bueno, horrelako gauza bat izatea, ba, helburu horretan nolabait ba, trabak jartzen ditu. Vale? Baina ezin baten informazioa txip batean gordetzeko ere txip horrek espazioa okupatzen du. Hainbeste, ba, agian ez. Vale? Baina telefono baten espazioan txartel bat oso zati txiki bada. Bateria da espazio gehien okupatzen duena eta ondoren, bueno, pantalla eta gero bateria. Vale? Beraz, baterian murriztu beharko genuke, gauza, baterian murrizten badu, tamaina murrizten baldin badugu, ba, bateriaren kapazitateare txikitu egiten da. Hau da, orain arte genuzkan bateriak, vale, zifrak borobiltzagatik, 10 orduko nolabait erabilpena eskaintzen baldin badugu, bateriaren tamaina txikitu ezkero, ba, 10 ordutik, ba, eskau, 5 ordura paseo gaitezke. Bateriaren tamaina erdia, baina, karo, bateriaren iraupena ere erdira. Vale? Beraz, espazioa marketingeko tresna oso handia da, baina gauza da aukeratu barra dugu zer nahi dugun. Bateriaren iraupena luze bat izatea, edo telefonen tamaina txikia izatea. Ze orduan horrek ere suposatuko du pantalla txikigoa, bateri txikigoa, bateriaren iraupena txikigoa, vale? Gauza da guk erabiltzaile bezala, merkatuak eskaintzen digun produktuetatik horietako bat aukeratu behar dugu. Ez dugu guk diseinatzen produktu hori. Beraz, erabiltzaile bezala gutxi egin dezakegu zentzu horretan. Eta bideatzeko orduan erosotasun txikiago hori egia da, bale? Bideatzeko momentuan ezinak sekulako abantaila duka zimen aurrean, bale? Bueno, guazen segurtasun inguruan pixkat hitz egitea. Gauza da, telefono bat lapurtzen bali badute, bale? Ba, bueno, nolabait lapurrak ezina lortzeko aukera duka, eta ba, bueno, txartelaren duplikazio bat egin dezake, eta bar, bale? Bueno, hori ezin baten kasuan ez da gertatzen. Telefonoa lapurtzen bali dizute, ezin dizute identifikazio horren duplikazio bat egin, bale? Baina, beste arrisku asko dauzka ezinak, bale? Ba, adibidez txartel fisiko baten, nolabait, virusak ez diete afektatzen, nolabait, hola oso gauzak asko simplifikatuta, bale? Gauz teknikoetan sartu gabe. Eta azkenean ezina dana oso digitala da, ez da infisikoa, bale? Dana oso digitala eta ondorioz, ba, virusen eta hakeoen aurka, ba, erraztasun gehiago dauzka SIM txartelak baino, bale? Hola oso laburtuta. Beste alde batetik, ezina eskaintzen duten zerbitzutatik, danak ez dute zerbitzu berdina eskaintzen, dagoeneko egin dituzte ikerketa batzuk, eta zerbitzu gehienetan, adibide bezala jarriko dugu, Mexikon ezin bat erabiltzeko zerbitzu hori kontratatu ezkero, bertan zerbitzu eskaintzen duten enpresek, kasu batzuetan zuk interneterak bertatik konektatzeko Mexikon egonda, kasu batzuetan Mexikoko instalazioak erabiliko dituzte internetera zuzenean sartzeko, hau da zure telefonotik Mexiko operadoretara eta hortik zuzenean internetera, baina beste kasu gehienetan, operadore gehienek egiten dutena izaten da zure telefonotik Mexikoko operadore batera, Mexiko operadore batetik Singapurrea edo Txinako operadore bateta, eta hortik internetera konektatuko gara, eta zerbitzu gehienetan horrela izango da. Beraz, kasu horietan, segurtasuna
asko murrizten da. Zergatik? Ze, Europa mailan informazioarekin nolabait protekzio handi badukagu, baina Europatik kanpo ez. Eta herrialde horietan gure informazioarekin zer egiten duten kontrolatzeko tresna gutxi dauzkagu edo bat ere. Beraz, segurtasun aldetik ezimen kasu gehienetan gertatzen izaten da, segurtasun hori kasu askotan oso txikia izaten dela. Beraz, kontzeptua ezin, kontzeptu bezala segurua da, bai, baina praktikan jartzen dugunean, gure gizartean, ezinaren zerbitzua, kasu askotan, ez da hain segurua. Batez ere, oporretako ezinak eta kontratatzen dugunean, beste herrialde batzutarako, normalean, zerbitzu merkeak izaten direnak eta horrelakoak. Orduan, segurtasuna oso subjektiboa da. Ez dakigulako benetan zer gertatzen den kasu hauetan. Ikerketak egiten ari dira, baina, ikerketak ere ez dute informazio guztia nolabait argitaratzen. Zein aukeratu? Ezina batez ere bidaietarako, oso gomendagarria da. Hainbat lerroren kudeaketa, diseinu trinkoagoa eta modernagoak. Azkenean, ezina kontratatzea oso erraza da, kontratzen aplikazioa instalatzen dugu, bertan aplikazio horretan aukeratzen duzu ze kontratuta nahi duzun, ze herrialdetarako, ze internet plana, edo QR kode bat eskanatuta ere horrekin aktibatzen da eta informazio zenean sistema jartzen da, oso simplea da ezin bat kontratatzea. Eta, bidaietarako oso erosoa eta erraza erabiltzeko. SIM bateragarritasuna eta euskarri unibertsala da bere puntu honenetariko bat, eta sinpletasuna gailu aldaketan. Telefono aldatzeako momentuan, oso erraza da, txartela batetik kendu, bestean sartu, ezinarekin hori egitea, ez da hain erraza. Normalen buruhaustea handiagoak izaten ditu SIM sistemak telefonaterik bestera pasatu ahal izateko. Beraz, bakoitzaren beharren arabera eta segun zera hilpen ematen digun gure telefonoari edo guztaren arabera, sistema bat edo beste aukeratuko nuke. Danak dauzkate alde honak eta alde txarrak. Bakoitzak baloratu behar du alde on eta txarroiek, ea zeintzuk baloratzen dituen gehien eta horren arabera bat edo beste aukeratu. Edo zen kasutan, biak onak dira, baina beharren arabera beste batzuk baino hobeak izango dira. Labur bilduz, ezina txip integratu bat izango da gure telefonoan, linean itzen kudeaketa errazten duena eta bidaiatzeko aproposa dena. Txip horren barruan gordetzen da operadorearen informazioa, gure linearen telefono zenbakia eta guzti hori. Horrekin sistema telefonikoetan identifikatu egiten gara, hau da, antenatara eta konektatzen gure dispositiboa, gure telefonoa, bertan dagoen informazio horrekin identifikatu egingo da, jakiteko zein garen. SIM fisikoa errazagoa da, gailu guztiekin bateragarria eta aldatzeko oso erraza da. Telefono batetik bestera aldatzeko oso erosoa da, ezinaren kasuan ordean ez. Ezin edo SIM aukeratzea gure beharren eta gure gailuan nola erabiltzen dugun araberakoa da. Hori, lehen esan dizuena. Gure beharren arabera, segun zera hilpen eman behar dugun, gure gustaren arabera, baloratu ezagun alde on eta txarroiek, abantai eta desabantai horiek, eta horren arabera aukeratu gehien komeni zaizuena. Zalantzarik planteatu ez dira zuenez, gaurkoz hemen utziko dugu, mila esker gaurkoan hemen gurekin egoteagatik, badekezua gai berriak lantzen ditugula astero, eta hurrengo hitzaldi batean ikustea espero dut. Mila esker eta hurrengora arte. Agur!